Gregorrek arrebarekin hitz egin eta eskertu ahal izan balio berarengatik egiten ari zen guztia. Arinago jasango zukeen haren jarduna, baina era hartan sufritu egiten zuen. Sama hura eskutatzen saiatzen zen arreba, noski, eta denbora igaro ahala hobeto egitea lortzen zuen. Baina Gregorrek ere hobeto antzematen zuen dena. Haren etorrerak beldurra ematen zion. Sartu bezain laster, atea bizkoritzi, inork Gregorren gela ikusi beharrik izan esan, zuzenean lehiora joan eta zabal-zabal egiten zuen, itotxear balego bezala. Hots eginda ere, lehioan egoten zen pizka batean, arnasa sakon hartzen. Salapartarekin izutzen zuen Gregor egunean bitan. Bitarte hartan, sofaren azpian dardarka egoten zen. Arrebak ez ziokeen halakorik opa izango. Ondo zekien berak, posible izan balitzaio lehioak itxirik bertan egotea.